Nik uste dut EITB Focus honen igual gauzarik relevanteena dela apuntatze dituna zeintzu diren momentu honetan gizarte kezka nagusia, ez? Eta hor nabarmena da, badagoela kezka azkor bat etxebizitza larrialdeen inguruan, dena gai bat edo arazo bat intergenerazionala eta ja sektore sozial eta ekonomiko guztiei eragiten diena. Badago beste kezka bat, oraindik ere, nabarmena osasungintzaren inguruan eta baita ere segurtasunaren inguruan, ez. Etxebizitzari dagokionez, guk uste dugu, hain zuzen ere, etxebizitza larrialdi bat bizi dugula eta ez garela ari tamainan erantzuten larrialdi horri. Atzo bertan iragarri zen datorren astean datorrela ona lege proposamen bat, hain zuzen ere, etxebizitza publikoen estandarrak murriztera datorrenaz. Etxebizitza larrialdean oinarrian dagoena da espekulazioa. Dago merkatu baten funtzionamentua, porrot egin duen merkatu batena, oinarritzen dena espekulazioan. Eta horrek eskatzen du erantzun bat sektore publikotik. Eskatzen du interbentzioa batetik, alokairuena, pisu turistikoena, eta eskatzen du etxebizitza publikoen promozio bat, segurazki inoiz egin ez dena, eskalakoa. Osasungintzari dagokionez, ariketa bat jorratzen ari gara, eta EH Bildu bere konpromisoa adierazi du osasun mailarekiko. Orain fase resolutibora iritsi gara, eta datozen asteak erabakigarriak izango dira. Eta guk badukagu kezka bat osasun mailarekin. Nik uste badagoela mandatu herritar bat, hauteskundetan argi adierazi zena, osasungintza publikoa sendotzaren aldekoa. Eta badago arrisku bat, eta da osasungintza pribatuari edo pribatuaren sendotzeari ateak irekitzea. Edo atea erdi zabalik ustea. Hain zuzen ere, osasungintza publikoaren kaltetan. Eta esan nahi duguna da, EH Bildu egongo dela akordio batean non osasungintza publikoa bermatzen den, eta apustu sendo bat egiten den osasungintza publikoaren alde. Eta beraz, osasungintza pribatuari, edo osasungintza pribatuaren garapenari ateak itxiko zaizkion. Hori baita berme bakarra osasungintza publikoa bermatzeko unibertsala eta kalitatezkoa herritar guztientzat. Eta segurtasunari dagokionez, esan nahi duguna da, kontuan hartzen dugula, gizarte kezka azkor bat ere badela, eta hurrengo hilabete eta urteetan gure agendan egongo dela. Nik horri buruz ez dut gauza handirik esango, ez? Uste dut datu horiek, beti ere relatiboa direla. Eta besterik gabe gu jarraituko dugu orain arteko politika praktikatzen, ez? Uste dute garai honek eskatzen duela eztabaidak egitea modu serioan. Eskatzen du espektakuloaren politika alde batera ustea, eskatzen du rigorea eta eskatzen du herri konpromisoa. Gu bide horretan jarraituko dugu datozen hilabete eta urteetan. Yo no voy a hacer valoraciones sobre la nota que se arroja en ese EITB Focus sobre mí o sobre otros portavoces o líderes. Simplemente decir que H. Bildu se reafirma en una política que está fuera o muy lejos de la política espectáculo. Nos comprometemos con seguir trabajando con rigor, con determinación, con altura de miras, tratando de hacer los debates que necesita este país y abordando los temas con la seriedad que requiere este momento. Creemos que estamos en un momento en el que se ciernen o hay en ciernes situaciones de incertidumbre de cara al futuro y este momento exige una política de altura. Pues esa es la política que vamos a tratar de practicar en los siguientes meses y años.